Haup ekipo, egunon, zer moduz gaudete, bideo berri bat gaurkoan ekipo zergatikan denak esaten dizue. Joaxer, nik nahi dut askeago izan, lasaiago bizi. Eta nire ustez, bai askatasuna eta bai lasaitasuna, bizi handi bat, bizi zoriontsu bat izateko bi konponente garrantzitsuenak dira. Gaurkoan askatasuna hitz egingo dut, pertsona bat aske sentitzeaz. Zeren eta uste duzue askatasuna zerbait kanpokoak emango dizuela, hau da, bikote aldatzen badut, edo bikote utziko banuke, edo lanpostu utziko banuke ez nauna zoriontsu egiten, izango nintzateke zoriontsu. Eta askatasuna inoiz ez duzu kanpotik aurkituko. Askatasuna zure barruan duzu, zure buruaren kontrola zuk hartuta, eta ez zu zure buruaren kontrolpean egonda. Hau da, nik nire buruaren kontrola hartzen duenean, ni sentitzen naiz aske. Nire buruak neri kontrolatzen banau, ez naiz inoiz izango aske, naiz eta diru asko eduki, lanpostu edo bat eduki, edo munduko bikoterik onena eduki. Berdin da, ez zara aske izango. Zeren eta askatasuna ez dago egiten dituzun gauzetan, baizik eta sentitzen duzunean. Nik adibidez, goizero, arrautzak agogatarekin gozaltzen ditut, ia beti. Eta normalean ayuno egiten dut, egin eta gero. Eta zu pentsatzen baduzu, joder, ez da askea, zeren eta dieta bat jarraitzen ari da. Ni ez naiz inungo dieta jarraitzen ari. Baina hori da zure ispilu egiten dizut, baina nik hori jaten dut, neri hori ateratzen zaidalako, nire buruak eskatzen didalako arrautzak nahi dut. Nik ez dut nahi napolitanari jan, nik ez zait ateratzen, orduan, nire erabakia da askatasun batetik hartua, bai? Aldiz zuk pentsatzen baduzu, napolitana jango nuke, gustora, baina jan behar ditut arrautzak hau baterekin, ez zara aske izaten ari. Zergatik ez zara aske izaten ari? Gauzak egin beharretik ari zarelako eta ez egin nahi batetik. Beharretik egiten den guztian, zuk ari zara nezesidade bat sortzen, eta ez zara inoiz zoriontsu izango. Nahietik egiten duzunean, zu izaten zara aske. Igual ni goizeko igande batean goizeko 6 jegitzen naiz, egunero goizeko 6, eta ni naiz aske zergatikan, da aukera bat nik hartzen duena eta niri eskatzen didana, zergatik ez naiz hasiko ba niri astelenetan gustatzen bazait, goizeko 6 jeki, nire kafetxoa hartu, irakurri lasai eta kirora egitera joan, zergatik igande batean ez gustatzen. Zure egoaren zatai diferentea da, deskonektatu behar da gigandetan, deskansatu behar dut. Nik ez dut behar horri, nik astelena, igandea denak dira niretzako aukera berri bat, zoriontsu izateko, egun berri bat hasteko, zergatikan gustatzen zaidana egiten dudalako, nahietik, nahi dudan lana, nahi dudan harremanak, nahi dudan gorputza, nahi batetik ari naiz hautatzen beti, eta ez behar batetik. Eta hau ikusten dut baita ere, jende asko dut formakuntzan autonomoak direna, eta orain dirua lortu dutenak, eta diruaren truke bere askatasuna galdu dutenak, eta zaite, joaxer, nik sentitu nahi dut lehen bezala, lasai bizi nahi dut, aske bizi nahi dut, eta dirua bai, baina, claro, saldu duzu zure askatasuna, zure diru nahikeri horregatik. Ez, nik limitea ditut, niko arratsaldeko 6-7 nahikoa esaten dut, nahiko lan egin dut, eta askea naiz, ez naiz dependiente nire lanarena ni. Baina zergatikan nire egoaren ambizioa, dirua, ni kontrolatzen dudalako, eta hori da zuk ere ikasi behar duzuna kontrolatzen. Zeren, ez dago inon askatasuna, hau da, ez lana uzten badut, askeago izango naiz. Ez da horrela, ez da lana da, lan hori exigitzen ari zaizu zure bertsio hori hobetzea. Eta zu hori egin beharrean erresagoa da kanpoko aldatzea, lan aldatzea edo bikotez aldatzea. Baina askatasuna esaten ari zen bezala, zure barruan duzu, segun eta zuk zer responsabilitate hartzen dituzun eta zer limite hartu nahi dituzun bizitza honetan. Zeren eta, adibidez, zuk hartu dituzu bizitza honetan responsabilitate batzuk. Leheno, aurra zinenean, dena eginten zenuen nahietik. Nahi dut hau egin, ez dut egin nahi, eta orduan aske sentitzen zinen, lasai bizi zinen eta zoriontsu zinen. Baina gero zure buruagatik, egoagatik jarri dizkiozu kondizio batzuk, askatasun horri hau da. Orain nik erabakitzen dut aita izatea. Karo, baina aita izateko, orduan orain, aur bat, eta aurra mantentzeko, orain lana egitera joan behar dut, eta lana zu zer horrek elegitu dituzu denak. Nahi baduzu kontzienteki edo inkontzienteki, baina bikote bat zuk elegitu duzu. Familia sortzea zuk elegitu duzu. Eta zu zara guzti horren ez kulpable, baina bai responsable. Orain, zure responsabilitatea da orain, horren barruan, zuk hautatzea zertan jarraitu nahi duzun. Zergatik inorez daizu behartzen ari hemen aita izaten jarraitu behar duelako lan honetan jarraitu behar dut, ez zu ari zara hautatzen. Edo hau erabaki nuelako emaztearekin orain nola nik iraganean nire promesa egin nion eta ezkondu ginen orain hil arte berarekin egon behar dut. Ez,
zuk zoriontsuez bazara, ez duzu utziko bera zoriontsu egiten, eta orduan zertarako zaudete batera, izan aske, baina hor dituzu zure barruko beldurrak, ai eta emazte gabe zer egingo dut, ai eta langabe zer egingo dut, baina zure beldur guztiak dira, zureak bakarrik. Zeren eta askatasuna ez dago esan duzun bezala, ai emazte uzten dut, erolan aldatzen dut, ez, da, zuk barruan, hau da, nik autopista baten baldin banago, bai, ni naiz responsable, 120ean joan behar dudala. Joan nahi dudala. Zergatikan, nik eragitzen badut, nahi batetik joan nahi dut 120ean, ni 120ean joan da aske sentitzen naiz. Zergatikan, ez dutelako joan nahi 130ean. Zergatik ez du joan nahi, niretzako arriskutsu delako. Orduan, ni ari naiz hautatzen 120ean joatea. Ni badakit, nire askatasuna baldin badago joatea 150ean, multa bat iritsiko zedela. Hau da, nik badakit, nik nire emaztea uzten badut, edo nik agian, etorri daitekela, nire semea aserretzea, edo konsekuentzia batzuk ditugu hemen bizitzen, hau da, zu hartzen dituzu aktu batzuk, eta zu zara ekintza horien responsable. Orain, zu ez zara ez aita hobea, ez senarra hobea, ez lagun hobea, ez txarragoa, zuk zure bizitzaren zoriontasunagatik egitatik gauz. Ez zara ez hobea, ez txarragoa. Baina izan zaitez minimamente responsable zera baki hartzen dut. Hau da, niri askatasuna kentzen ari zait, behartzen ari naiz, edo zer da zuri ematen dizuna sentiaraztea aske eta zerrez. Dena da, nahi batetik egitea edo beharretik egitea. Eta bizigara gizarte batean, hainbesteko beharra duguna, hasta WhatsApp ez erantzuteagatik, jendea haserretzen daizu, bidaldi dizu WhatsApp noiz erantzun behar didazu. Zuk eskatu didazu zerbait, zure atentzioa nire bizi denbora kendu nahi didazu, txaron, hasei, erantzungo dizut, nik nahi dudanean, ni naizelako aske. Orduan, gogoratu, ez da inoiz zer ekintza egiten dituzut, ez da zuk zer gozaltzen duzun zeurtan jekitzen zaren, ez dago askatasuna, ni goizeko 6etan jekita, askoz ere askeagoa naiz, zu goizeko 11etan ezinean jekitzen bazara. Bai, zergatik zu goizeko 11etan jekitzen bazara, ze pereza, 11 ezak zer egingo dut, ez zara aske izaten ari, zure buruaren titere bat izaten ari zara, biktima bat. Aldiz ni goizeko 6etan jekitzen naiz gogoz, kirola egiteko ezak ni askea naiz. Zu jekitzen bazara, eta jaten baduzu zerbait, badakizuna napolitana bat, badakizuna ez izuna ondo egingo, eta gero sentitzen bazara kulpan, zergatik janote du, zergatik gero hori duten naiz berriro zure egoaren biktima izaten izara, ez zara aske izaten ari, eta ni askoze askeagoa naiz, arrautza janda, hori nahi izan da, eta gustora egon da. Orain, zuk arrautza jaten ari bazara, baina ez automatikoki zuk kontzienteki hautatzen duzulako baizik, eta dietista mediku batek esan dizulako jan behar duzula, eta zaude oraindik lo, eta ari zara oraindik gauza beharrean egiten, eta sufritzen, eta entrenatzera joan behar dut, ez zait ateratzen, ez dut nire gorputza zaindu nahi, ez da nahi etik baizik, eta behar dudalako, ez zara askea. Egunen bat iritsiko da, nekatuko zarena, nazkatuko zarena, eta jango duzula napolitana, ez zara entrenatzen joango, eta gero berriro gaizki sentituko zara. Eta hor jarraitzen dut zure ruleta horretan, bai, hementxe, zure barneko borrokan. Zeratik, nik noski askotan gozaltzen dudala kanpoan, eta nire huevos benedictinos da, nire gozari favoritora, baina egiten dudanean da beti disfrutatuz momentu hortaz, eta aski sentitzen naiz. Eta hala ere, egunerokotasunean niri ez dit eskatzen hori jatea, ez dit eskatzen, baina noizik eta bain zergatik ez. Bai, baina naiz aske, bai, joaten izenean kanpoan gozaltzera, eta normalean orokorrean etxean gozaltzen duenean. Da berdina, naiz aske, entrenatzera joaten izenean, eta egunen batean ez badut joan nahi, ez naiz joaten, eta nago aske, ez nago buruan bueltak esan, gaur ez naiz entrenatzera joan, gaur faiatu dut, askatasun guztia dakazue zuen buruan, zuen barruan. Hau da bezala esatea, zuk ez bazara lanera joaten edo gaur lan gutxiago egin baduzu autonomo jauna, eta zure burua baldin badago, gaur ez dut hainbeste fakturatu, gaur ez egiz egin ez zara aski izaten ari. Ari zara dena zure zoriontasun guztiak saltzen beste zerbait lortzeko, nonbaitea iristeko. Aurra zinenean, ez zenuen horrelako beharrik aske zinen, zoriontsu zinen, zergatik utzi zara kondizionatzen gizarteak esan dizuna da, zu buru hau horrekin, nik ere bai egin behar dut, edo horren bikote harreman bat hau mantendu behar dut, eta egin behar dut, eta aurrera atera behar dut, eta hor gaude sufritzen, eta sufrimendu horrek eragin da, gero bestei ere bai marmorru hori sufriarazten. Así que mesedez, askatasuna ez daukazue kanpoan, askatasuna zeuen barruan dago, zaindu ezazue.